Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Aitor Baztarrika Baztango udalako mendizainarekin solastuko gara eta berak balorazio bat egingo digu pixka bat nola joan den aurtengo erreketa baimenduen denboraldia, eta imaginatu guzuen beste urirekin nahiko lanekin ibili dira, eta horretaz gain beti ere Baztango mendietan izaten dire aldaketak. Orain ere Aragizko behiak mendira ateratzea tokatzen da, eta hortaz solasteaz gain zenbait gauza desberdinak ere aipatuko digu Aitorrekin egon da, Mikel Sobrenorekin egonen gara, eta bera Azitikozi elkarteko kidea dugu, eta Baztango agroekologia eskolan ikastaro interesgarri bateri eman diote ekainean hasiera, 3 datatan eginen dute. Ikastaroa Baztango garagardo ekologikoaren inguruan izanen da, eta Mikelek azalduko dizkigu ikastaroaren nondik norakoak, eta saioari amaiera emateko Baztango oilaskoen inguruan solastuko gara, konkretuki Arizkungo Lauaiz eta oilaskoen inguruan, eta horretarako Mikel Jaimerena Arizkundarrak berak azalduko digu ze proiektu berri duen eskuartean, helburuarekin beti ere ahalik eta oilasku ederrenak ateratzeko. Saioaren hasieran esan bezala, oraingo honetan Aitor Baztarrika Baztango udalako mendizainarekin gaude, eta Aitor maiatza aski aurrera badoa, eta urtero egiten dugu balorazio bat erreketak nola joan dire, sute baimendu horiek, eta guztiok imaginatzen dugu, aurtengo eguraldia ikusita zaila izan du dela, ez? Imposible. Erreketak egitea aitzaia izan du da, denborak lagundu den pixkortan ere ez du aiziakin eta hola batre lagundu, eta indiren erreketak egerran ez dire batre erranaigarrik izan. Azkenean Baztanen indugu bat bakarrik, eskizen, erretzen ongi, baina bertzek ez du jausin, eta denbora desastre bat izan da. Erredakute plantazione bat hor autrinen, nahi ez mana gau betez kriston aiziakin, eta aspaldiko landaketa bat zen, hori errezuten, eta gero sute txiki batzuk izan dira, Amaiurren eta Iruteko Errekan baten bat eta hola, eta ez da hola aipagarrik gauzik. Zu dakizunik, urteri desastren, ez? Zulanean zaudenetik, erreketa hauekin lanean dola, holako urteri goratzen duzu? Bai, izan dire, urtea baino gehiago, hola, txarrak. Baina honek ero eragina izaten du urrengo urtetan, azkenean, aurten ez erretzeak erran nahi du, heldu urtean, denbora luntzen badu, lan gehiago izango dugula, eta sute gehiago izango direla, bai. Dena azkenean, estadistikoki hola izaten da, horren ez da batre ona. Iaztikan ere, pilatua zenuten, ez? Baduzu elea lana pilatu urte batetik bestera. Bai, eta urte gehiagotik ere, bai. Eta bainun konpromiso hartu egin diakin, eta azkenean ezin izan dugu kumplitu, eta azkenean, desastre bat, bai. Ezagite, Nafarroko gobernuak baimen batzuk, epe batzuk jartzen ditu, ez? Epe horiek luzatzeko aukera bazen, baina ikusita eguraldia zela lagunez. Bai, nik uste dut apirilen ondarra arte manez gero nahiko epea dela, eta hortik goiti ez du zentzuik. Horai erretzen aitzia denborak launduta ere, ez da ongi erretzen belarra bietu eda aspaldi, temperaturak nahiko epel daude, eta belarra hasi zen martxoan handitzen, eta hortik aitzine zuek ez du guk nahi dugunen emaitza ematen. Prefekok harritu geratuko ziren ere, ez? Beraia, badaki hau berdea dela, euria egiten dula, baina beste leño ez? Berak ez diren benkoak behitikoa dire, eta bakizu. Erteutean, Espainian demora aixo bi egiten duela, baina nik uste dut orokorrean ere, leku guztietan, bertze lekuetan ere ez dutela urte ona izan erreketen aldetik, eta lanik ezin izan dugu izan, ezin izan dugu egin, barkatu. Bestela, neguan nola joan da, pixa bat zertan ibilizarete bendizainek ta? Betiko martxa, txeko lotiak eta gauzak egiten markatu, eta aurten inoiz baino fiteago egin gintuen, erreketetan hasteko era bat, eta ez du aukerik izan. Loten aldetik handa, urtero izaten da eskaera, eta alde hortatik kontentez? Bai, loteak urtetik urtera gutixago bezala iduritzen aizirela, etxeetako loteak berdintxu jarraitzen dutean, enpresak ematen dituenak, aurten, oraindik ez dirasi ekartzen, eta ekainan batean zuten epia etxetara eramateko, eta
eskatu dute prorroga, logikoa den bezala, azkenean mendien ezin da lanik egin olako denborakin, eta bueno, emango zaie prorroga, eta eguraldiak laguntzen badu, karkotu ze noizbait egurrek etxetera. Peletak indar hartu zuen, baina badirudi berriz ere, egurra beti egurra dela, eta baztanen baso edo egurra asko denez, aukero hori bada ere, ez? Bai, egurra honiz bada baztanen, eta horri esker, badugu aukera jendei hori eskaini ahal izateko momentuz, eta azkenean egurrek badu lana, eta honiz jendek ez du behar bezan ainako gauzik etxean, ez? Batzu badute motosierra bat, bertziak ez dute tratorei, bertziak ez dute, eta azkenean enpresetara deitzea izaten da errexena. Bai. Azien dere, mendian ibili da negu partean, eta orain tokatzen da pixot aldaketa, ez? Konkretuki, ekainean batean sartzekin, azien dagigo ateratzen da mendira, ez? Bai, ekainean batean dugu erdizta belateko behien sarrera eguna, egongo dire irailaren 20 arte, eta hori azkeneko hilabete hauetan, ibili gara mendioetan eta pixket prestaketa lanetan, zenbait konponketa lan, egiten dugu nekazariekin bilera eta beraiek proposatzen dituzten hobekuntza horiek egiten, orai aska garbitzen aste honetan ja azkeneko momentuan egon daien dena puntuen, eta ja hortzilerian hasiko gara markatzen, eta hortik aitzinez, hartiko dire ziendak poieki mendietan, bai. Kopuru aldetik anta, urteroko kopuruak? Bai, erdizen bortzeun behi inguru biltzen da orai arte, eta azkeneko urtetan mantendu izan da, eta belaten berriz, 200 inguru biltzen dire, bai. Eta aurten, bazka aldetik handa, ezagit, nola arrautuko dute uri asko indu, oen pixkote guzketatzen badu, bazka izanen dazkarki ez? Bai, behar luke egin lehenagotik ez, ez du goitian erdizen da ez da bertze urtetan eginiko bazkik, eta bertze urtetan apirilen edo maiatzean egiten badu aste bat ona aski izaten da, bazkak bere lehenbiziko golpe egiteko, eta gero hortik aitzen daia haunditzen hasten da, aurten nahiz eta hemen behiti epela egin goiti ez du uri bertzeekin, eta iduzkik ez da apenas izen, eta bazka aldetik ez da olako bertze urtetako bazkik ez da oiniken. Bestetik bukatzen joateko, udaberriko tenoreotan, ez dakit, zeurri ikuspen duzue, zer lan berezirik egiteko? Lan haunitz badago, historia da, nondik ez dakizuela hasi, ez? Azkenean orai bera, belateko itxitura aigara pixket Nafarroko gobernuekin borrokan, karretera orai ireki behar dute, eta ez dago kondiziotan, egon barra litzaken bezala, badirudi zati bat berek egingo dutela, eta bertze zati bat udala hasi gara azkeneko momentuen abisetuak dute, gu garela horten ardura duen, eta itxitura lan hori egiten, hazin da ezatatzeko errepidera, nahiko arrisku izango da bertze lan ere, olako kamion pilekin eta olako kotxe pilekin hor, eta pixketa hazin da horrek kezkatu egiten daku, almanuzko eta inguruko jendea aiz kezkatu dago, normala den bezala, izegu deitu eta deitu egunero, ea zer egin behar dugun, afera hau nahiko arriskutsu eta serioa dela, eta hor borrokan, azkenean, eta azkenean ertatutena, ez, aste honetan egingo dire konponketa batzuk, baina hori dena izteko ez du astirik eman. Eta gero plantazioak aipatu zure, plantazio bat errezela, plantazio aldetikan, baliatzen dituzue diru laguntza desberdinak, pixo eta landaketa egiten joateko, edo nahikoa ja badaina. Printzipioz, idea bada landaketa egiteko, urrengo urterako, baina azkeneko urteetan ez ditugu landaketek egin. Bertziak zaintzen ere lan hauniz eta inbertsio hauniz egin beharra dagolako, eta aurten printzipioz idea dugu landaketa bat egiteko, baina gero Nafarroko gobernuak orai erreden hau plantazio nola baitere konpentsatzen dakun, edo bertzelekun batean landatzeko aukera ematen digun. Askotan, landaketak badu lana, plantazioan egitea, baina gero ere, zuk esan duzunez, garbitze hori, ez? Azkenean, vegetazio hundiatatzen da, eta desbrozatu behar da, eta lan horiek beti kanpora ateratzen dituzu, ez? Bai, hoi da, eta azkenean ez da desbrozia, segun ze espezie esatzen dituzun, frondosoa bali madire, igual, haunditzea gehiago estatzen zaie, eta urte gehiagoz garbitu barra dire, eta horrek kostu bat badu, eta gero, urtero zenbat landare berri sartu behar diren, inertutakoak edo hartu ez duten horiek aldatzeko, eta azkenean landaketa bat egitea kostatzen dauniz, baina gero mantentzea ere bai.
Eta landaketa aldetikan azken urteetan da ze barietate edo landatu dire, zer da gehiago landatzen dena? Bueno, aspaldiko azkeneko urte hauetan landatutakoa izan dure gehien bat alertze eta hola, ez? Nik uste dut arrakasta gehien izaten duen landaketak direla, leku honetan batzen baduzu alertzia eta hola, azkenean mendigarri kontze dute, aizfitea handitzen dire, aurten, bueno, pasaden urtean erretzen mendi baten konpentsazioa eman zuen Nafar gobernuak, eta kriptomerian egin zuten apostua gehien, eta hori sartu de, eta kusko da, berre horrek ze handitze hori prozesua egiten duen, abera handitzen dena du, eta gero, saltzeko momenturako, orduen egur horrek ze egiten duen. Bai, ze balore duen, ez? Hoi da, bai. Bai, egurra ateri, saldu, suertatzen da tarteka, saltzen duzu lur zati gozkorrak edo... Egurra da, afera bat ahitz, bai, ez dakizu nondik, batzutan pentsatzen duzu, zura baduzu eta ez du inolako baliorik, hori gertatu izan du da aspaldiko urtetan, aritz amerikanoa handiek zituztenekin eta horrei aldiz, aritz amerikanoa aitz ongi saltzen ari da, eta aritz amerikanoa duten jendiak saltzen ari dire, partikularra honit, udalatxeak ere saldu zituen bere denboran, eta nik uste egurrena dela, pixket, hartu behar duzuela momentu egokia saltzeko, ez? Eta horren pazientzia egoki behar duzu. Egurra berez, bago egurra eta saltzen da ise, egurra beharrezko delako, eta egurrak azkenean urtero behar delako jendiak eta eurosten duelako. Eta horrei behartungo lotea handioia hasiko dire ja esplotatzen, eta helduen urteko eta garaia bertze lotea handi batzuk markatzen, bai? Horrelaxe, ikusten dugunez zarete aspertzen, lan bat ez baldin bada bestea baduzue, baserritarrek ere baliatzen dire bastango mendiotaz zienda ateratzeko, eta espero dugu ziendere ongi egotea, urtengo udako denboraldian mendian, eta arazorik ez izatea. Eskerrik asko Aitor ba? Bai, zuei. Bigarren atal honetan, Baztango agroekologia eskolaren inguruan solastuko gara, eta konkretuki garagardoaren inguruko ikastaro batetaz, eta horretarako nirekin Mikel Sobrino dut, bera Zitikozie taldeko kidea, eta horrela Mikel ez, azkenean, Baztango agroekologia eskolak egitarau zabala antolatzen duzu bertan, eta orain tokatzen dena, garagardo badakigu edari oso estimatu dugula, Euskaldunen artean, eta, pixo gehiago ikasteko aukera badugu, ez? Bai, urteko programazioa antolatzen hasi ginenean, ikusi ginuen gai polita izan zitekeela eta jendean artean erakargarritasuna izan zezakela, eta jakinta, aixe elkarte inguruan, aparra garagardo zaleak edo garagardogileak talde bat dabilela hontan, proposatu genien zabalduko zuten, nahi zuen ikastaro hau, eta hala izan da, eta orduan, iritsi zaigu eguna, eta garagardo ekologikoa nola egin, erakutsiko dakute, nahi dut guztiei. Ikastaroa 3 egunetan banatua dago, ez? Bai, ostiral hontan, ekainak bat, egingo da, prozesua nola egin garagardoa, alanbik edo makina magiko hortan, nahasiko dire beharrezko gaiak, eta datorren ostirala 8, prozesu guztia egin eta gero, botiletan sartuko da. Eta behin botiletan sartuta, hilabete bukaeran, 29an, fruitua edo garagardoa dastatzea eginen da. Ez eta berez, komeniko zen, aste bat edo 2 gehiago botiletan egotea probatu aitzin, San Ferminak eta heldu baitira, aurreratu da azken aste burura, adituek diote, orduko ere edangarria egongo dela, eta hori da antolatu dena. Ikastaro hauek beti ere, non izanen dire, non duzu egiteko asmoa? Arizkungo Gamioxarrean egingo da, eta antoki gehiago baita, berez aixe elkartean solastu ginen hasieran bezala, baina Gamioxarrea hortako egokia da.
Orduen Gamixarrean egingo da, eta han utziko dira reposatzen, botilakan, eta 3 ekintzak bertan egingo dira. Izena emateko edo, oraindik jendea garaiz dago, bueno, zuetako batekin kontaktuan jarri eta nahiko izanen da, ez? Bai, orain buruz ez dakit, kartelan eta telefono bat badago, eta, bueno, gutako norbaitei abisatuta ere, egia esan, kupoa edo jarri dugu, 15 persona baino gehiago, pues, azkenean pixkat denekon ikusteko eta beharrezkoa ikusten dugu mugatzea, eta 8 euroko aportazio bat, pixkat gastuak eta egiteko, eta orduan, uste dut, bai, bilduko dela. Bai, badakigu, bueno, gure zonalde honetan, sagardo zale asko dagoela, Gamixarrean aspalditik sagardoa egiten dute, baina garagardoarena berria da, ez? Pixo bat aurrera pausu bat azkenean, ez? Bertan ekologikoki ekoiztea, bertako garagardoa pauso garrantzitsu, ez? Bai, azkenean, hauek ja badute denbora bat aidirela hor frogak egiten, eta egiarran ez dakit nondik lortzen dituzten lehengaiak, eta badakit Nafarroan badela nonbait ere lehengaia ekoizten era ekologikoan hasi direnak eta pentsatzen dut hortik ekarriko dituztela lehengaiak, eta nor daki, hemendik aitzine hemen ere norbait hasiko den bere konsumorako eta hemen ere landatzen, eta jende animatu dadila gauzak probatzera, ez? Nafarroan sortu hori dugu, ez? Nafarroan azkenan badakigu erliebe aldetikan oso aberatsa dela, eta iparrean hemen berde euri asko dugu, erriberaldean idorrago doa, eta erriberalde hortan zituak edo zerealak eta ekoizteko eguraldia proposakoa dago, eta ez da gutxi, ez? Aukera izatea Nafarroko garagardo egiteko bertako lehengaiakin, denontzat ongi, ez? Bai, hala da, hemen denetik aukera guztiak baditugu, lehen ere hemen ogia eta garia eta eriten zen, gaur egun aurtengo denborakin ikusita zaila emango zuen hemen ala izatea, baina bedere hurbil bai badago aukera gauzoiek ekoizteko, ez. Orduan, pauso bada, jende animatzea, eta azkenean badakizu zer egiten duzun, kanpotik heldu diren gauzak, badakizu ez dakizu zerekin egina direnera bat, eta orduan, ikuste jendea salseatzea gauzen inguruan, ona dela, ez? Baztango agroekologia eskola bestela, ikasturte oso oparoa ari zarete egiten, iaz ere ala izan duzen, eta berezia, ez? Antolatzen dituzuen ikastaroak, arrakasta izaten dute, diregai berexiak, eta ongi da, ez? Aukera izatea herritarrei, bertan gauza desberdinak ikasteko, ez? Bai, azkenean hori da helburua, ez? Bizket beti bada norbait gauza hauetan ibiltzen dena, eta da bere jakinduria, bertzen esku jartzea, eta denek pixkak esago ikasteko, ez? Orantxe egin berri da gasna ikastaroa ere bai, eta 8 persona ibili ziren, atzo batekin egon ez gustora, azkenean, berak bazituen bere kontu kasna batzuk eginak, baina ikasitut gauz berriek, eta nik nahi ez probatzen dugun, eta afera da, ez? Beti hemen dugun gaien inguruan, gehiago ezagutzeko aukera, eta berdin maisuak baditugu, orduen da pixket harremanetan jartzea, eta animatzea, eta usartzea, orain arte egin ez ditugun gauzak, egiteko, ez? Badakigu ez garela jende guztira iristen, baina, gero eta jende gehiago bada, salsa hauetan animatzen dena, ez? Mondongakin egin genuena, orai gasnakin, garagardoa, eta pres gaude, jendeak gauzak proposatuz gero, eta igual guk ezagutzen ez ditugun gauzak, baina bertan dauzkagunak egiteko aukerak ere izango direla, ez? Eta hortaz. Hori gertatzen da, ez? Herrimondonga ikastaroarekin, zerriltzeak, orain dela urte asko ez arte, ia dozen etxetan, serritan iten ziren zerriltzeak, gutxitzera doaz, baina, bada jendea interesa adierazten duna, ez? Gai horren inguruan, eta berreskuratu nahi dituna lehenengo ohiturak, eta horretarako, ezin daiteke galtzea utzi, eta horrelako ezagupenak emanez, edozein animatzen alda, ez? Bai, hori da helburua, ez? Gauzak ez galtzen utzi, eta gero eta jende gehiago kezka badu zer jaten dugun jakiteko, eta azkenean kontrol izateko, azkenean zu edo zure inguruan egindako gauzek, segurtasun gehiago ematen dizute, jaten duzuna gauzona dela. Eta orduan, beti bada jende berriek sartu nahi duena. Eta ikasita,
Gazteen kasuan ere, askotan, belagaiak eta mendi bazterrak garbi kontzeko, ezin da oso erraminta egokia izaten da. Eta hori da, batzuk baserrera bueltatzen dire, eta ardi batzuk jartzen dituzte, eta bide nabarrez, zertaz esne pixkotateri eta etxerako gazta batzuk egin, helburu horiek betetzen dira azkenean, Bai, eta izan daiteke zure ardiak izan gabe, azkenean ardiak dituztenek batzutan esnea sobran dute, eta esne hori hartu aprotxatuz gero, ardirik ez duen batek ere bere gasnak egin ditzazke. Orduan, nik uste dut, beldur hori kendu behar dela, eta jende animatu behar dela, probatzera eta gauzak egitera, bai. Eta garrantzitsu, zuk esan duzuna ideiak, askotan jendeak behar batzu baditu nahi du ikasi zer berezia, eta zuek ez dakizu, orduan azkenean ideia berriak eman, eta zerrek interesa sortzen duen, horren inguruan adituren bat beti izanen da, Hoi da, guk bere ere gozan hitzetan ez dakigu deuz, baino, beti batekin eta bertzeakin solastuz, badakizu nork laguntzan aldatzun gauzatean eta bertzean. Eta nik uste dut, beldur horiek kendu behar ditugula eta galdetu, eta guk ere ez badakigu, galdetuz, iritsiko gara horren inguruan ongi dakien norbaitek, presegotea bertzei erakusteko, Garbi geratu da, badakizue, Nafarroan ere garagardoa egiten da, konkretuki baztan ere badire aditu edo jakitun batzuk, eta horretan behintzat interesa adierazten dutenak, eta horieri esker edozeinek beti ere 15 personeko kopuru hortatik gehiago ez izan ezkero, aukera izanen duzue garagardoaren inguruan gehiago ikasteko. Mikel, zuei ere nola ez zoriondu azkenean gogoa jartzen duzue, gauza berexiak antolatzen dituzue, eta guztiontzat ongi etorreak direnak. Eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Saioa bukatzeko, Lauaizeta Oilaskoen inguruan solastuko gara, badakizue, orain dela urte eta erdi pasatxo, Mikel Jaimerenak erronka bateri ekin ziola, Oilasko naturalak ekoiztu nahi zituen Arizkunen, eta Mikel burutan onura izan eta martxan jarri zenuen, Hala xe da, Bai, patu nuen martxan eta hoxe. Eta, asmenta ona izan dut, eta orai utzi duk, baina bai, asmenta ona. Hasieran ere beti ere, zure helburua zen, Oilaskoek izan zezatela naturarekin kontaktu, kanpoan ibili, kanpoan bazkatu, eta beti ere behar da gero ere idorperen bat, etxolaren bat Oilaskoiek barrenin sartzeko. Eta hasiera hori, ez dakizu kopurua, kantitatea kostatzen da pixo bat tamaina hartu arte, Bai, Oilaskoki behin, abiaitzen bagara lehenbiziko egunetik, bukare arte behar dute 3 hilabete ero pasa, 3 hilabete erdi aize. Horai arte hartzen nuen 4 astekin, baina orain nahi dut hasi egun batetik aurrera, bai. Eta, hasieran hori da, 3 aste pasatik, ekartzetik, bazune duzuna da, prozesua, ahalik eta hurbilenetik zu jarraitzea, Horrun, pixo bat, zikloa nola izango zenuken, ikarriko zenute oso txiki-txikitatik. Bai, orai ikarriko nuen egun batekin isituak, eguneko isitu batzuk, eta hortik aurrera nire kontu. Bai, nik ziko nion egun batetik aurrera jana ematen, eta bukare arte, bai. Eta zenbat demora orduan izango ziren, pixot Oilasko jaiak izendu arte? 3 hilabete terdi hola pasteko dute, bai. Txituak egun batekin ekartzekin, delikatu xamarrak izanen dire? Bai, temperatura aldetik delikatu dire, eta, niri errandatet zailena heldu dela 15 egunetik aurrea, ordean hasten direla, behar bali modutez eritasunen batero zerbait hartu, hortik aurrera hasten direla, 15 egunetik aurrera, bai. Eta beti ere, zure ustiategi horretan, txituak egun batetik hartu eta 3 hilabete arte, pasatxo arte, izan arte, berrikuntza batzuk edo instalazio berriak behar izan dituzu egin, eta hortan zabiltza, okerrez baldin badanago, momentuan oilategia ustua duzu, eta berrikuntza lanetan zaude, Bai, ala naiz bai. Behar nuen berrikuntza batzuk kanpoko aldean eta barroko aldean ere bai. Horai arte egon naiz kanpuan egiten eta akitu dut, eta horai hasiko naiz barnekoak egiten.
Eta bezeroak jakiteko pixka bat, lau haizeta oi asko natural hauek, noiz arte pixka bat ongo zara oi askorik gabe? Ba, asmentan zen, abuztu bukarean nola hasiko nizela, baina igual, tardatiko dut igual gehiago, baina, bueno, ez handiz gehiago. Setiembren igual erdi aldera, edo olako zerbait. Orduan, setiembren ja sartzeko ja txituak izango zen, edo orduan ja Ez, izendu? ordurako ja izango nuen ja, bai. Eta, bueno, beti ere kanpon ibiltzen dire oi asko hauek ez, naturalekin kontaktuan, ibili, kirolegin, jan, baina beti ere eman bartzaie gehigarria, jana gehigarria ez, bestela ez dire gizentzen. Bai. Pentsue jaten dute eta hundiz gainera. Eta, bueno, ni haitzen naiz pentsu transgeniko gabeko batekin, eta ongi atazait asmentatik eta segitiko dut horrekin, bai. Eta, bueno, zuek duzuen pixu bat, zama edo lan gehiago izaten da pixu bat hiltegiarena, ez? Gure kasuan, Nafarro mailan, hiltegia okerrez baldin nago, Tafaian duzu ez, oi askoen hiltegi ez? Bai, hoi da bakarra dena Nafarroan, bai, Tafailan dago, eta bai, bortxatuen nago, arat astero gatia, eta hil eta garbila saltzeko. Pixka bat horretarako zuia badakizu ez, gutxora bera merkatuan nola dagoen, ze kopuru duzu gutxora bera saldua, eta asizaria pixka bat horrekin jokatzen ez? Bai. Be, orai arte, oilotegiek betiak kontzen dituen ere, baina, bueno, orai segitiko dut, uste dut, igual pixki gehiago hasiko naizela azten, pixka bat gehiago, baina, bueno, más o menos kopuro berdintzue, bai. Eta beti ere 3 hilabete terdi, 4 hilabetekin gizenduak ja ateratzen dituzu oi askoak, horretarako jokatu behar duzu zuk ere, lotekin, ez? Pixka bat, ekoizpena, beti urtean zehar ekoizpena izateko, ez? Bai, hilabetero karri behar dut, kopurue, behar dutena izango dela 5 egun, 6 egun bitarteko lotiak, eta hoi hilero, bai. Eta beti ere, bueno, ja ikusten duzu, tamaina hartu duzu, ez? Pixka bat, ez egite eritasun aldetik handa ze gauzak hartu behar dira kontutan? Ba, orai arte izan dut problemak horrekin. Hartzen zuten eritasunek, bueno, hartu ez, oilotekin ez zuten hartzen, tortzen ziren ja bere gaitzekin, ez? Eta orduen, hortaz hartu dut negurri hau egun batetik aurrera hasteko horrazten, porque eske ez duen karrerik iten al, eta kalidaria ere gaten da geizten, bai. Eta bestela, kanpoko piztiekin, edo ezagita, zerikin, edo arazorik izaten duzu, edo? Ez, momentu ez dut izan, eta espero dut ala segitzea, bai. Oi askon arraza, edo ze arraza izaten dire pixka bat erabiltzen dituzunazuk? Bai, bueno, ni patanatuak ibiltzen dut, iparralden ere ibiltzen dute, gehienak ibiltzen dute oi askoi nahiko fine, haragi fine du, eta guraldi aldetik ere ongi dauzin uste dut, arrazoi dela egokien hemengo. Hori da, ez hemen ikusten dugu ez, nolako udaberria doan, nolako negua joan den, zetasun handia, eurila, eta, bueno, pixo bat, bertako klimari egokitoa baldin badire, isago ez? Bai, dudik gabe, bai. Bai, eta gainera goi askoan dago txarrena izaten da humedadia, eta hortaz, karri barduzu zerbait hemengo egokia dena, bai. Alaren nahiko lan izaten da olako humedadiakin, bai. Pena da ez, idorragoa ez izatea, zate, bueno, idorrago izan da, kanpoan aixago ibiltzen dire, loia gutxiago egiten da, eta pena da, eguraldi honako garaiak hain laburrak izatea, ez? Bai, pena da, bai. Izaten dira urtiak nahiko lehor gaten dutena, gaten dena, eta horiek izaten dira egokienek eta nabari da gainera maten dute lana izegutio eta berek ere gotan dira hobekio, bai. Aipatu zu Tafaiara, gaztien hiltegira, eramaten dituzula zure oi askoak, astean behin, eta bueno, pixo bat gero behin hiltegitik ekarri eta banaketa hasten da, ez? Hor ere alik eta denbora gutxien, ez? Saiatzen zara banaketa lehenbailen egiten, ez? Bai, egun batez o bi egunez ja egiten dut banaketa, naiz eta furgoneta frigoa izan, hobe da lehenbailen egin banaketa eta fuera. Eta, bueno, beti ere konsumitzaileari etxea iristen zailikan, haragi freskoa izatea, eta, bueno, osasungarria. Pixoa, salmenta puntuak, ja, salmenta puntu konkretuak ja egin dituzu, bezeroak badakita zeintzuk diren.
Bai, salmenta puntuek oraindik ingo dut batero bat gehiago, baina bai, orai artekoak da dantzarinean, eta hemen baztanen ere hasite erratzutik hemen Elizondoko arategiek, gero Iruritan ere bai, Zunbilakoa, eta gero ja horti bera, bueno, ja Gipuzko aldera sartzen naiz, eta Gipuzkoan ere badut hor punto batzu bai. Baztango produktuak, lau aizeto jaskoak, kasu honetan zuro jaskoak, bueno, arrakasta du ez, baztan hitza bera, badakigu baztan nolakoa den, naturarekin kontaktuan beti, salmento hori laguntzen du ez. Ez gero ere turismo aldetikan, turistak etortzen direlikan landaetxetara eta sumatzen da ere erosten dutela edo? Hombre, niri partikularki oraindik ez naiz saiatu ere jende horri partikularki saltzen, baina bai arategiek erten datet tortzen delai, bueno, turista garaia delai, badutela salmenta gehiago bai. Eta hori da ez, oain berriz ere tokatuko zaizu ez, berriz ere txitoak, egun bateko txitoak ekartzen dituzulikan, berriz 500-600 txitoko lotea, bueno, hor kuidado pixot izan behar eta berriz ere tamaina hartzen duzun. Ez egite egun batekin ja txertatuak etortzen diren dadana edo zuri tokatuko zaizula noiek? Ez, ja heldu dire txertatuek, gauz batzun xertuak ja arroltzean dauzilai, arroltzen bertan maten dute, eta gero bertze baten bat egun bat dutelai eta listo. Kasu honetan txitoiek nondik ekartzen dituzu? Oraindik ez dakit seguru nondik ekarri, baina Galiziatik edo Barcelonatik ola karriko dut, kasi seguro, bai. Bueno, Mikel, ikusten dugu lau aizeta oiaskoak aurrera jarraitzen dutela, baztango oiaskoak, eta beti ere, zuk ikusita pixo bat merkatuan ze beharra den, zuk ekoizteko ze hobekuntzak iten aldituzun, garbi ikusi duzu, oiaskoak txituak ja egun batekoak ekarrita, prozesua denbora gehiago egoten dela zurekin, gehiago kontrolatzen duzula eta helburu bakarra, balik eta kalitatezko produkturik hoberena ekoiztu. Sorte hon berriz ere proiektu aldaketa honekin, proiektu berri honekin, eta udazken alde hortan hurbiltzen gara egun batean oiategira eta ea nola di joan afera. Mila esker da ordura arte. Bai, zuei, venga, jo. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!